azpikua, pape sartu. Eske ointe, urdai azpikua hobeto. Hostia, zen nabil. Olin, ezetz! A ver, Maire. Zer egiten dut zuzuk hemen? Konekoan ezarrian ikusten ebilen. Bai, asko sufriken dagoen. Zezait berdia behikutan. A ver, Maite, lehenengo baldia da, sartzen zarenean. Goazen, karria atxoatu eketa. Goazen. Hola, seguru zu ontsi deskaketa nagoio. Nik abaki kreko. Seguru zu hartzia? Eta berde bat. Ba, nire bai. Vale, famosa zuen bai honen. Txon. Ikusi duzu horre? Zela aldago hori bainean euki. Animali bat hola tratailea ez dut ulerketa. Ez dako hilotzaik. Ez dako. Interneten begira holako, uliak eta saltzen da baina... Honeskak, zetorla kamareri, ez dakit lan nula honen. Pentsu atzeko. Eske, pijo, kamisa 100% kotun dala. Zemotako estea. Pijo, beti igual da bi. Aurrekoan, etzan bat horri nere ama sarati poltzapila batekin, ez da konturak eta norrumiak sentimo batetik lanian dabiltzela? Si, etiketa lana biztan dako? Eta zarakoa da? Zelako hipokria.